Bai, bai. Nahi dauko patrola. Da, da. Euski, euski, euski. Zo di guste, txakurrek. Euski! Itze! Euski! Zer zen, zen prestan edo. Hala turte mo joite gauz. Bai. Tento, hori dute. Hane korri utzen hane goi horren bitzot. Horri zinde hon, hor non sali zeu eda. Hain da. Onlok eta! Ikusi juate da euskik ipini! Onlok eta! Karri, karri! Karri! Onlok eta, karri indar! Onlok eta! Karri indar! Hare, indar, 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 karri! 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 E, karri! Hemen! Hemen! Euski! Eindar, bale, bale! Auztu jo gode! Hemen! Euski! Euski! Zeuriok! Geratu du ondatxo! Horiok eta bideun grabetako be! Horiok eta txakurreko! Hori, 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 hori! Jo, Euski, gaur? Enamorauti, pinu iztezu! Bona! Bueno.